onartzeko modukoa hemen gertatzen dela. Hortxe, bigarren txanda hasi da, komeri guztia pasa eta gero, eta ea orain nolako neurria ematen duten untzie. Kontutan hartu San Pedro, 6 segundutako abantaila duera, 6 segunduta hogeta 14 Meiraren aurretik, baserri, eta Donibanek hori 12 segundu eta 88 abantaila kendu ziola lehen jardunaldian. Hori atzerago, 14 segundu terdira, eta ikusi behar, hasiera honetan nolako maila ematen duten untziek, eta nork hartzen duen estropadaren burua, baserri. Bai, hor, dudarik ez dago, urrutiena denetan 15 segundura hori jo dagola, ez? Ikusi urte guzian zehar, ze paper egiten ari den, nik uste dute laugarren puesto hori mantentzeko lehia bizian egongo dela, ez? Eta nik uste dute lehia hor dago, San Pedro Meira eta Donibaneko. San Pedro Donibanek hori 13 segundo, badirudi asko dela, eta ez da, ez? Itzazuan egoerak alde handia egiteko moduan ez dago, berdintasuna dago, parekotasuna, eta ikusin behar zer gertatzen da, ez? Oso polita, hasierako txampa, minutu bat eta 12 segundu orain, Donibanek tosta pare bat janditu hori oren aurretik, estropadaren moaren erdikaldetik hor da San Pedro, eta Galiziarrak laugarren kaletik ditugu Meirakoak. Momentuz uste dut, baserri Pasaiako bi untziak zertxo bait aurreratu direla, untzi erdi bat, bai. Bai, untzi erdi bat, eta hori jo ikusten da, goe parean hemen atzena dijola, Meirak eutzi egiten dio, baino muturra proa bi pasaitarrak daramate. Naizta Donibanek hori, teorikoki kale txarra tokatu sorteoan, nik uste dut motibatuko direla, eta da modu bat norbe burua gehiago berotzeko, ez? Naiz eta kale txarra tokatu ja paper hona egiten dugun, lan txukun egiten dugun, ez? Irudi honek ez du gezurrik ezaten, Donibaneko arraunlariak eta San Pedrokoak aurretik dira, hori otarrek untzi bat iaia galdu dute, eta Meirak ere erdi bat behintzat bai. Bai, hemen gertatzen da ere bai, azkeneko jardunaldia da, eta hemen eman berretako guzi eman berda, ez? Ez du baina, lehenengo igandean baliteke beste aukera bat gelditzen dela, ez? Bigarren igandekoa. Gaur alden gutxina galdu eta berurrengoan erremat ematen digun, ez? Hau ja, azkenekoa da, hemen bandera jokuan dago, eta hemen jendeak ematen dut dena. Orduan, den ematetik porrotik handienak hemen gertatzen dira. Zure burua pixka bat atzetik ikusten baduzu, ja ez duzu beste jardunaldi bat hau errekuperatzeko. Baizik eta ja, lertu egitezea eta bere etortzen zera, ez? Hor da, bigarren igandi honek daukan kakua, ez? Estropada gogorra da, Juan Carlos Fontanoren estrigorrera begiratuz, hor dira Galiziarrak ere laugarren kaletik, txantxetarako gogorik ez hemen, denak etorri dira lan eder bat egitera. Eta Meirakoak izugarrizko lan txukun egin dute, ez? Meirari ez zaio ezer kendu behar, zergatik hor dago eta ongi, ez? Nik uste dut hala ere pasaitarran arteko borrok egongo dela, ez? San Pedroko baliteke Donibaneko beldurra geixio izatea, ez? Hori esan dugu, Meirai ezer kendu gabe, bigarrena dago, 6 segundotara, eta hori ez da txantxetako, hori lan eginda lortzen da demu hori, ez? Ikusi behar da nolako estrategia erabiltzen duten orain San Pedro tarrek. Ikusirik jadanik Meira pixka bat atzerago, untzi erdi bat edo ia untzi bat atzerago dela, nolako estrategia erabiliko duten Donibanekoekin duten burruka horretan, kontutan hartuz Donibane, ia 13 segundutara dagoela, baserri. Bai, hemen estrategi jatorrena izaten da, gutxinean lehenengo ziabogara eta referentzi jatorra dire alduzun guzi eman. Orduan, ara iristen bazera abantaila pixar batekin, eta gero, joan den igandeanko abantailakin, ja, gainditu egiten da, eta, ja, posible duzu estropaderdi hori beste modu batean begiratu o planteatu, ez? Baina lehenengo ziaboga jota txik izaten da, Argi dagoena da, Doniban eta San Pedro aurretik direla, Orio untzi bat galdu duela, eta Meira ere untzi bat atzerago dela. Nik uste, binaka ditugula untziak, Pasaiako biak aurretik, Orio pixka bat atzerago eta Galiziarrak ere bai, baserri. Bai, hor dago, binakakoa zuk esan duzu bezala, pasaitarrak beren arteko lehia, ezertxo bat atxezio Meira dago, hor mantenduz, eta hori jore galdu gabe, baino laugarren, ez? Hementxe daukagu gainera, hori otarren presidentea, Jose Julián Olasagasti, beste baino atzera xeago haute zaudeten ero, aipatzen ari dira. Bai, puntetan barrena badiru di atzetik ehala. Eta, hori zer da? Puntan, ikusi behar hemen bukaera adiatu arte etziok ez ere esateik, baina ez tek seinale ona atzetik haste.
Bueno, bigarren kalea tokatu zaizu ez, eta kale txarra printzipioz, baina momentuz ezin etekinik atera. Erditik ibiltzi ez tek txarra. Baina, bueno, hor problema gehiena dengoek, bi albotan 1-4 goik izango gehien bat nire ustez, betiko problema, jatek eta enbarkazio txikik ibiliko diela. Bueno, gaur Txiki Larrañaga lurrean gelituek eta Jose Luis Korta hasi da patroi lanetan, noiz hartutako erabakia izan dago? Bueno, igual dien gora berak inon gehitu, baina gaur nahiko lasai ondare, bueno, Jose Luis behar jundek. Ematen dik barrenen dela lan gehiago egiten dela, ez? Bueno, Hondarribiak denbora 40 minutu eta 56 segunduko azukak, zairu zaik atzetik etortzeko moduik badu dela edo ez horren kuidauik. Gure lan egin eizko iruditzen zaiak, oin aurretik izango gehala, oain ikusi behar, hola atzea baldin baia berri motatik eta ateatzen baia zaila izatek. Paren june eizko, bestekin batean juteiz, baina atzea gelditu eizko askotan buruak lan asko iteik eta gelditu lehik atzea. Baina Jose Luis Barrenen dala nahiko konfiantza bazaukat. Aurrerago begiratuta San Pedroren garaipena kolokan ikuste aldek ala ez? Ez, San Pedroak abantaila ondila zamakeik eta ez zaik iruditzen hori galduko unik. Eskerrik asko. Zuei. Hor dira, Olazagasti jaunaren hitzak, eta argi dago hemen inor ez dagoela amore emateko gogoz. Atzetik nik uste dut hasi egin direla baserri, bai Orio eta baita Meira ere. Bai, poliki gora dijoazte. Hemen gertatzen dena da, naiz eta luzero bat izan daude, bi kanpo mota, ez? Bata barruan, hemen akuarium barruan, babesa eta bar, eta gero kanpo librean. Kanpo librea barrura o kanpora iristezaren ja kale guzia berdinan dira. Itsaso librean dago eta haizean denantzako berdin da. Orduan, abantaila pixar hori hemen barruan da, ez? Egon baliteke batzuk arazo pixar batzuk gehiago izatea eta ja kanpoa denantzako berdin, ez? Nik uste dut Oriok orain aurre hartu diola Meirari, irudi honek ez du gezurrik ezaten, Orio eta Donibanekoen arteko distantzia txikiagoa da orain baserri. Bai, hor dijoazte, trainera baten abantaila zertxo bat gutxiago, eta Meira lehenengoan iruditzen bezala hori joatzen dizela orain badirudi Meira dijoala laugarren,